Eta iritsi gara, saioaren bukaerara, badakizue, egunero bezala, solasaldia eginen dugula, urtzi urkitzurekin, urtzi norekin etorri zara gaur? Ba, Álvaro Gómezekin. Álvaro ari da Radio Intereconomía eta zegu egunentzako? Zinefagoz. Zinefagoz guegunearentzat kritikak egiten. Gainatzu julen nintzen, saltxeatzen hor guegune horretan, Kolombiako kontuak ere badira tartean, ez da? Hori da, hori da. Eta, bueno, Álvarokin komentatuko dugu, zein izan diren bere gogoko pelikulak, eta bakigu sail ofiziala eta perlak gauza bitxiak ikusi dituela, eta ez dakit, Álvaro, zein izan da zuretzat gehien harritu zaituen filma zinemaldian? Ba, egun on guztioi. Egia da kritiko gehienek ba maite izan dituztela Trintxera Infinita, Aleja du Ladron pelikula, baina nik azpimarratu nahiko nituzte hiru pelikula apur bat bitxiak, bereziak, herrialde hori bitxietatik etorri direla, ez ditugu normalean Kazajistaneko edo Tibetako pelikulak ikusten, eta zentzu horretan, mazko botatu zaizkit, hori Lamo eta Eskalbe txinatar pelikula, oso oso polita, eta Kazajistaneko Adar Darman, oso thriller arraroa, humore absurdo, eta hori sorprendente bat praktikatzen duena, eta nire ustez hori oso ikaragarri izan zen, eta nik uste dut Palmaresean bai edo bai egongo dela. Egonen dela, baina ez zara usartzen esatera aurrezko maskorra nork irabaziko duen. Beti zaila da, ze gainera epaimaiek beti kriterio arraroa dituzte normalean, eta hona da nik uste dut epaimaiek... Epaimaiek dauzkate, ez? Guk ez. Hori da, hori da. Bai, normalean ez, eta hori apustak egin beti epaimaiek hartzen dituzten erabakiak izaten dira hori, ba, sorprendenteak, eta nire ustez hori ondo dago. Egia da epaimaiek duten lana batxutan da, ba, hori deskubritzea, ba, besteok ikusten ez ditugun pelikulak edo ba, hori, pelikula horiei ba, publizitatea edo promozioa ematea, eta nire ustez hori ondo dago, eta gainera hori, ba, sorprendenteak izatea, ba, ustez beti ondo dago, gero polemika ere interesgarria da gure artean hitz egiteko. Ez digu izenik bota, izen bururik bota, ez, urtzi. Ez, baina galdetu nahi diot baitere, Álvaro hori ze atzo Donostiako zinemaldia jaso zuen Platino saria zine iberoamerikarra bai, sustatzeagatik. Eta pentsatzen dut ere zinema latinoamerikarra ikusiko zenuela egunotan, eta zen izan den latinoamerikako filmetatikola deigarriena edo gomendagarriena zuretzako. Ba, nik uste dut aurten asko hitz egin da Monos pelikula Kolombiari buruz, oso oso interesgarria, gainera oso oso ondo eginda, eta ja zuzendari horrek ja etorri zen hemen zinemaldia horrein dela 7 edo 8 urte bere lehenengo pelikularekin, eta oso interesgarria da ikuste ba hori egin duen saltoa oso pelikula txiki horretatik, ba orain Monos pelikulara, zen ikuste dut jende asko ikusiko duela, gerrilla munduari buruz, eta gerrillan dauden gazte batzuei buruz, nola ba hori, amerikano bat sekuestratzen dute, eta berai dituzten dilemak, eta apur bat El Señor de las Moscas bezala, eta zentzu horretan, ba, Horizonte Latinos beti ba, sorpresa handiak ematen dizkigu, eta hori Monos, El Príncipe pelikulari atxo ikusi genuena oso oso interesgarria, Kartzel munduari buruz, eta ba, La Bronca, Peruako pelikula ere oso oso ona, bai, Horizonte Latinos bihurtu da apur bat hori Latinoamerika munduko perlak bezala, ez da, herrialde horretatik etortzen diren pelikula honenak ikusteko aukera ematen digu, eta zentzu horretan, ba, bueno, zinemaldiak aukeratu duen ikuste dut, ba hori, aukera oso zona da, ba hori Latinoamerikako pelikulak ere hemen ikusteko aukera izatea, ze batzuetan ez dira zinematara ailegatzen, eta ez dute hori bizitza komertzial bat izaten. Álvaro, zuk zautzen duzu zinemaldi aspalditik, hola, ez dakit, aurten zerbait bitxikeriren bat edo zerbait egarria iruditu zaizuna, abidez, Netflixeko pelikula bat aipatu dugu, ze lau kartel daude alde batean eta beste lau bestean, bai. Film berdinatzat, hori ze dirutza izango da, hori jartzeko? Hori ez zait bat ere gustatu, zegia da nik guztien zait, ba hori oso pelikula ezberdinak ikustea kartel handi horietan, eta pelikula batek ja 8 kartel konzentratzea, jo, iruditu zait apur bat gainera Netflix, egia da hori oso publizitate baliabide handiak dituela, eta hori ba, bueno, nik uste dut, Netflixeko pelikula festivaletan ikustea ondo dagoela, ze hori pantaila handian ikustu aukera ematen digu, ze bestela Netflixean bakarrik ematen du hori ortena geluan edo telebistan ikustel ditugula, orduan ondo dago festivaleak, ba hori, pelikula horiek ikustu aukera ematea, baina aldi berean ematen du Netflixek baliabide gehiegi dituela eta beti ba pur bat inposatzen dela edo publizitate arloan bereziki ba hori oso gogorra dela.
egia esan, ba, bueno, pelikula hori orain de, oza, urrian ikusi halko ditugu, hori ba, ona da, denbora gehiegi itxaron behar ez izatea, orduan, ba, bueno, adibidez hori, Dalin Sánchez Arevaloko 17, edo, bueno, edo ere ez da menetori, baina Martin Scorseseko pelikula berria, hemen Netflixean ikusi halko izango dugu, orduan, ba, bueno, beti ona da, ba, zuzendari onak, ba, aukera izatea, pelikulak egitea, eta Netflixe ba, finantzatzen baditu, ba, oso ondo. Kartelen bitxikeria aipatu duzu, eh? Eta zinemaldian erabat murgilduta zaudela argi utzi duzu, baina zu ere horrela zabiltza urtzi eta zuk bitxikeriak beti ekartzen dizkiguzu. Gaur batean batek harriko diguzu? Bai, bai, birak, komentatuko dizuet zerbait. Esan. Atzo, Berriako telebista kritikariak, Mikel Alvarezek, bai? Aipatu zuen zurrilako butaka. Eta, bueno, horri biltzen da asko Twitterren eta Mikel. Eta bapatean, azaldu zen hor bideokritika bat egiten, Bera, Mikel Bera. Mikel Bera, akreditazioarekin, zekoizle akreditazioa zuen, eta jarri nuen bideoa, eta azze parre lertzea. Zer, abai? Parre pilo bat inoen. Ikusi? Ba, ba, bueno, ba, ikus dezagun, ikus dezagun. Akaixo eta ongetorri birako kritiken txokora. Horrengo honetan, eta zinemaldia martxan dagoela, ba nola ez, jaialdi honetan begirada guztiak erakarri dituen pelikula bat eta zarituko naiz. La trinchera infinita. Egi esan! Ba horixe Mikelen kritika, eta, bueno, egia esan, askotariko filmak daude ikusteko aukera, ez, zinemaldian Netflixeko 17 aipatu dugu, nik atzo zazpitan, ba, lan guztiak indan ondoren, neukan aukera zazpitan ikusteko 17, baina Netflixen, hemendikan aste gutxira, ikusteko aukera izango dugunez, ponitzen Zabaltegiko lan bat ikustera, bueno, film labur bat argentinarra, eta gero Play, film frantziarra, oso interesgarria, aurkezle bezala Sara Hernandez egon, lehenkoan gurekin entzena, epailea, eta gaur hitzan datorrena Urpean Lurra kritika idatzi duena, eta oso interesgarri dituzetan Play, ba, kamera domestikoekin pertsonai baten bizitza kontatzen du nerabe denetik ba, bueno, urtez urte eta gomendatzen dizut, Alvaro, film hori. Alvaro, gaurko egunari gutxi gelditzen zaio eta biharkoa gelditzen zaigu. Bai. Gozatzeko aukera izanen duzu oraindik ere. Hori da, jago da pur bat posinemaldiko sindrome hori triste hori. Baina bueno, oraindik pelikulak geratzen dira. Eta bueno, bihar ikusiko dugu zein dira ematen duen urrezko maskorra. Eta bada hori jendeari ikusi ez badu, ba, bueno, aukera bat izango du, gero hori saio berezi batean ba, ikusteko pelikula hori. Ze, nigo dut apostu, azkenoko apostua, nik uste dut Mano de Obra Mexikako pelikulak irabaziko duela urrezko maskorra. Ara, lehen egin ez duzuna, orain egin duzu. Bueno, eskertzen dizugu zure ausardiare bai, Eta eskertzen dizugu Zurriolako butakara gerturatu izana. Urtsi, eskerrik asko zuri ere, ez dizuela sekula eskertzen. Bueno, ba, bilera arte orduan. Hori da.